Bego etxanarriak gaianik aferatzeko esan zidan, eta arduan nire obsesio batzuk ekarri dut honean. Esan nahi dut, ez direla goiko gaiak, esan nahi, euskararen inguruan, euskararen normalizazioaz edo dena delakoaz itzeketerak eto zenean ez dut uste gaia hauek ekartzen ditugunik. Beraz, barkatuko dira eta barkamen askatu behar dizuet. Ba, iraganari buruz edo, esan nahi dut, euskararen errelatuarekin lotua da honen ustez. Badakizu, teorien errelatuaren garaian gaudela, kontakizuna gora eta kontakizuna bera, 50 urte hauetan zer gertatu den eta gertatu denari buruz hitz egin behar dugula, ba, orduan, ba, euskararen errelatuare egin behar dela uste dut, eta gainera uste dut badagoela proiektu bat hor. Euskal Memoriaren Fundazioa uste dut, euskararen errelatuaren proiektuarekin dabilela, beraz, interesgarria da zeren eta hemen herri honetako asko gertatu dira, ez bakarrik azkeneko 50 urte hauetan, baizik eta azkeneko mendeetan, eta orduan, iraganak etorkizunean duen izan dezaken eraginaz, jardun nahi nuke. Alegia zen horretan baldintzatu duen iraganak Euskal Herriaren historiak, etorkizunean herri euskalduna edo nazio euskaldunak izan dezaken itxuraz. Hori da beraz, ni azken bola da honetan arrakatuta nakoena, eta ordua ba, horrekin etorren ez. Beraz ez dira oiko gaiak. Ez naiz hitzaldi gola formal bat emateko gai sentitzen, eta ez dut hitzaldirik ematen. Solasaldiak izaten diren nereak beti, beraz, fitxa batzuk ekartzen ditut, fitxa batzuk banatzen ditut, eta fitxa hoie komentatu ondoren, ja, hasieratik beretik solasaldi bat ezartzen dut. Solasaldia izatea nahi izaten dut, eta orduan, beraz, aurreneko lau fitxak irakurri ondoren, eta komentatu ondoren, ba, zuei hitzamango ditzuet, eta orduan, ja, iritzi trukaketa bat, galderak, kezkak eta esan ditut gainerako azken batean solasaldia da jardun hau eta ez hitzaldi bat. Lehen da biziko fitxatik hasiko naiz. Dialektika soziolinguistikoaren ezaugarri orokorrak. Ez dakit, espekulazioa irutuko zaizue, oso abstraktua, filosofikoegia beharra da. Baina, hau da ekarritu dara. Sei enuntzia, sententzia moduko esaldia dira, eta sententzia edo dena delako horiek irakurriko ditu. Bat, hizkuntzaren bilakaera soziolinguistikoan, iragana, oraina eta etorkizuna elkarrekin lotuta daudela esatea, evidentzia bat besterik ez da. Bi, baina hiru faktore horien arteko harremanak zehazten eta ezagorritzen hasten garenean, behar bada, ez da aho bateko adostasunik egongo gure artean. Hiru. Batzuen ustez, etorkizuna da faktore nagusia eta orainaren esku dago zer nolako etorkizuna izango dugun. Orain egiten dugunak erabakiko du nazio euskaldunaren zoria edo etorkizuna. Lau. Beste gutxi batzuen ustez, behar bada, faktore nagusia hizkuntza minorizatu baten etorkizuna gehien baldintzatzen duena ez da oraina edo orainaldia, iragana baizik. Bosgarren puntua, iraganaren, orainaren eta etorkizunaren arteko elkarreragin horretan nire ustez, iragana da faktorerik erabakigarriena. Munduan hizkuntza minorizatu gehienen bilakaera nolakoa den ikusita. Eta bukatzeko, seigarrena. Orain euskararen alde egin dezakeguna gauza batzuetan erabakigarria izan daiteke, baina are determinanteagoa izaten da hizkuntza minorizatuen historia soziolinguistikoetan iraganak esarri duen erabateko zama. Bueno, fitxa honetan gauza bat komentatuko nuke eta bosgarren puntuarekin lotua dago. Munduko hizkuntza minorizatuen inguruko reflexio bat egin berria dut eta hor behin da berriro ateratzen den gai bat zera da. Berpizkunde edo hizkuntzen bizi berritze proiektua gabea jarri dituztenean, lekure gehienetan gauza bat iburuz, gauza bat konstatatu dute. Beranduagi hasi direla. Hori da hitza. Alegia, ordezkapenak asimilazioak egin du berandara, jatorrizko hizkuntza oso jatorrizko hizkuntzaren ordezkapen edo asimilatu oso aurreratua dago, gero komunitate hori konturatzen dain zuzen ere badoak ere hizkuntza, hasten dira goasi ginen bezala bai hezkuntzan eta gainerako zenbait sistematan edabidetan eta zerbait egin nahi, baina berela konturatzen dira berandu semar ez ote diren hasien zuzen ere ordezkapena oso aurreratua dagoelako. Eta
Uste dut hori neurri batean guri legatu zaigula, Kataluniari gutxiago, guri dezente, eta beste leku askotan esan dut, Akitaniera begira, edo Bretainera begira, edo Eskoziera begira begiratuko bagenu, esango genuke, berandu begi dela. Bueno, guatzen bigarren etxara. Orainak mugatzen du, determinatzen du euskararen etorkizuna. Lehendabiziko sententzia edo. Jarrera honen arabera, euskararen iragan historikoa ez da hain erabakigarria. Orain egiten dugunak erabakiko du biharretziko herri euskaldunaren zoria. Bi. Nazio linguistikoen arteko gatazka historikoen ondorioz gertatu dena, hau da, estatu hizkuntzak herri mintzairak neurri handi batean ordezkatzea, jarrera honen ustez ez da etorkizuna eraikitzeko faktore erabakigarria. Hiru. Hizkuntza minoritzatoren normalizazio sozialean sinisten du eta horretarako orain eskura dauden indar eta borondate guztiak ondo kudeatzea aski izan liteke kolonizazio linguistikoa jasan duen nazioa bere onera etortzeko. Eta azkenekoa. Laugarrena. Horretarako bi planotan jardun beharra dagoela uste du jarrera honetatik mintzo denak. Alegia, harreman antagonikoan dauden bi nazio linguistikoen arteko botere harremanak aldatu egin behar dira, maila estruktural eta makroan batetik, eta euskal hiztun menderatuen praxi linguistiko arduratsua lortu behar da maila personal eta mikroan bestetik. Bueno, hemen komentario bat. Uste dut hau dela jarrera nagusia, gurean behitzat. Ez da egit, Okzitanian edo Bretainian eta zer pensatzen dut zendero da etxiak hartua ego dira. Eta errealismoa nagusituko zaie eta erotuan behar bat ez dakit noa pensatuko duten. Esan nahi dute azkenetan, komunitate linguistiko bat azkenetan dagoenean. Edo bere iztunak, azken iztun, nahiz eta haiek ere beren hezkuntza sisteman eta zenbait ekimen abian jarri dituzten. Bueno, ez dakit. Baina nik hemen behitzat euskalarian somatzen dut, gertatu, oraindik ere garaiz gabiltzela euskararen nazioa, nazion linguistiko hori bere onera ekartzeko, alegia berriro ere euskal herri izateko, beste modu batera esan da. Hau da nik uste dut gure artean nagusiten jarrera. Orain hirugarren da eta hori da nire jarrera. Hirugarren fitxan agertzen da, iraganak mugatzen du euskararen etorkizuna. Iraganak, historiak mugatzen du, determinatzen du euskararen etorkizuna. Bat, jarrera hau euskararen botila beti ustuta ikusten dutenekin lotzen da. Etxipenarekin, ezkortasunarekin, derrotismoarekin, dramatismoarekin. Bi, jarrera honetan ageri den determinismo historikoak baote du inolako funtsik edo oinarririk edo zentzure. Zentzuz eta itxuraz arrazoitu ote daiteke iragan historiko makur txar batek errotik baldintza dezakela gurea bezalako nazio linguistiko minorizatuen etorkizuna. Hirugarrena. Prozeso sozial historikoak dinamikoa diren neurrian aldagarriak dira eta beraz, prozeso soziolinguistikoak beste horren beste. Hala ere, determinismo mekanikorik ez bal... Berriro irakurriko dut. Hala ere, determinismo mekanikorik eta behin betikorik ez baldin badago ere prozeso sozialetan, iraganak eragindako hondamendi soziolinguistikoa ez ote daiteke erabat baldintzagarria gertatu nazio linguistiko gehienetan. Eta laugarrena. Nire ustez, konkista prozesu bat, kolonizazio prozesu bat, akulturazio eta desnazionalizazio prozesu bat, izbatean etnozidio prozesu bat, guztiz erabakagarria gerta daiteke horrelakoetan. Eta munduko hizkuntza gehienen galbidea ikusita hori pentsatzeko motiboak badaude. Bueno, esan, egia da, ondori honetara, ez nezela bakarrik Euskal Herrian edo euskararen historia edo euskarari edo guri gertatu zaigunaz, zaigunari buruz egindako gogoetaren ondori, baizik eta lehen esan dizudan bezala, azken urtea betan munduko hizkuntza minorizatuen inguruko zebat gogoeta batekin dut, eta orduan horrek indartu egin dut hain zuzen ere lehen nuen
esan dezagun, ba, ez dakit, susmoa edo intuizioa edo. Alegia, iraganak determinatu dezakela etorkizuna. Alegia, iraganean komunitate bat izan nahi dut, jatorrizko hizkuntza duen komunitate edo nazio linguistiko bati egin diotena, okupazioa direla, deskolonizazio prozesua direla, beraz, eragin dioten desnazionalizazio eta hizkuntzaren galera hori izan daitekeela erabakigarria, esan nahi dut. Gero naiz eta hainbeste, gero naiz eta berkisteko aleginak eta saioak egin eta hainbestean zenbait gazueldo hartu ere, bai. Esan nahi dut, hor munduan esan dizudan bezala, berandu da biltzak, olakoetan gehienak, baina eta guztiz ere, lorpenak ere badaude. Esan nahi dut, ez lorpenak ez dira bakarrik Euskal Herrikoak, esan nahi dut Euskal Herrian, Euskaren aldean azken mendeo erdi honetan egin diren gauzak, eta gauzasko egin dira, eta lorpenak ere hor daude. Eta baina hori beste batzuetan ere hor dago, baina hala eta guztiz ere ikusten da iraganaren zama, historiaren zama ikaragarria dela. Eta horren buelta batean oso zaila dela. Bueno, eta uste dut, laboraren fitxara iritsi gara, ezta? Beraz, ia, horrein txasi egitezke, edo hasi zaitezke tegalderek egiten, edo iritziak ematen, edo horrein arteko espekulazioari buruz. Gauzada, nik uste dut, emezortzi garri mendera arte, Frantziko hizkuntza arte, Provenzala edo Akitaniarra zala hizkuntzako Frantziko hizkuntza nagusia. Eta gero ezarri zuten ez frantzesa, mugatu eta zegoa Paris eta ingurutara, apatean, no? Izan dako hizkuntz nagusi bat, gaur egun dagoia bazterduta guztien. Hori ere duzela berezia izango ditzak, ez? Ozitanierari buruz pinzot hitz egiten ari zaren ezkero zu, nola ikusten duzu, esan dut, ozitanierak badauka aukeraren bat berriro ere bere onera etortzeko. Nik ikusten, nola, eredu hori dela hizkuntza bat zela Frantziko nagusiena. Bai. Eta bat batean, ba, zanpatu zuten. Bai, bai. Horde, euskera edo betrainera, hizkuntza txiki azidan berez. Bai, bai. Horan hori bitxia irutzen zaidara. Ordezkaben hori, sustituzio hori... Bai, hori da, gaztelania ordez, katalana ezarri izan balit Espainian, mapatean gaztelan izatea, eta katalana nagusia izango balit ezala. Horiek berezi, gauz, bizitpen historiko berezi bat dela. Jatorrian, esan nahi dut jatorrian, gero estatu izango denaren komunitate edo komunitate endokultural bat, gero esan nahi dut Kastilla adibidez eta gero Kastilla Espainia bihurtzen da, esan nahi dut, hasieran nazio linguistikoak daude, eta gero nazio politiko bihurtzen dira, eta gero estatua bihurtzen dira, eta estatu modernu azkenean, esan nahi dut, hasierako komunitate horrek, adibidez Frantzia edo okionez, Frantziako erditik egualde guztia uste dut, ziten iraz gintzo zela gara batean, beraz esan nahi dut, demografiaz eta lurrandez izan zitekeen frantzesa bezain potentia da. Esan nahi dut, frantziarek frantzesarekin egin zutena behar bat, ziten iran botera egon baritz, botera kontu baita izan. Hain zuzen ere, gero estatuaren, estatu feudal edo sorrentuaren enbirioia antzeko goian zegoen, iparaldean zegoen eta ez egualdean, eta orduan ez zuzenen boterea zegoen lekuan, ba, botera zabalduela, hain zuzen ere, botera horrek bere hizkuntza zabaltzen du, eta hori Espainian ere horren lekutasuna oso garbia da. Badakizu imperioarekin esku dihuala hizkuntza, eta hori nolako aholkuak eman zizkion Ebrijak erregeari. Orduan esan nahi dut, boterea nora, hizkuntza gara, eta orduan askotan behar bada, ez da demografi kontua esan nahi dut, behar bada... Baina, bere garaian zan demografi, hamezortzi garmin de arte, botere politikoa hizkuntza nazionala ezala zokan Akitaniarra. Eta frantzesa zan, beste hizkuntza gehiago. Bai. Baina, irortza frantzesarekin ezarri zuten, frantzesa zabaldu zuten nahi eta nahi ez. Bai. Hori dira, aldaketa nabarmen bat izan zen. Bai. Bere gara, aginte politikoa, Akitaniarra erapetitzen zuen. Bai. Eta gero, bat batean, bere akin zuen. Bai, eta arrazoian? Aginte politiko aldapena. Bai. Alde bat, zu hartzen zuen inglesa edo gaztelania,
Ba, hori da ematen mendeak eta mendeak eta ez dituzte kaleratu. Baina auzitegiaren erra kaleratu zuten aginteko hizkuntza bezala. Zentzun hau esango ditzakela gaur egun Okzitania erra frantzesaren tokio ditzea. Ja, boteren historia da. Ez behar badan beti, baina askotan bai. Uste dut, amairu garren mendean, inglesa ba, inglesa, esan ditu, aristokrazia inglesak uste du frantzesa erabiltzen zuen. Horreako kaso bila badaude. Eta herriak erabiltzen zuen, herriak erabiltzen zuen inglesa. Eta gero hain zuzen ere, gero berein arteko gerra, Frantzia eta Inglaterraren arteko gerrak zirela medio, ba, hain zuzen ere, esan dezagun, goi mailako klaseen hizkuntza hori izatu ditzen, nazionalismo tarteko, eta herrixiaren hartu zen, eta inglesa nagusitu zen, badira horrelako zeak ere, baina gehienetan hain zuzen ere, ba, klase dominanteen hizkuntza izaten da, gero hain zuzen ere, estaduraen bidez zabaltuko den hizkuntza. Beraz, frantsesa edatu zen, ba, estatu baten botere eta aparatua bere eskuzakoan, eta orduan, ba, Akitanean eta gainerako lurralde guztietan edatu ahal izan zen. Beste komentariorik? Bueno, nik... orain arte egin dituzun komentarioetan, faltan botatzen nuen orain atera den argudio nagusia. Nik uste dut hizkuntzak eta batipat, 21. mendean gaudenez, botere politikoarekin lotuak daude. Eta Europara gure ingurura begiratzen badugu, estatu tiki berri asko sortu dira, bere hizkuntzaren egoera arras aldatu dutenak. Eta ordozkagu ekialdeko Europan estatu asko. Orduan, nik uste dut aztertu behar direla gauzak horrela. Euskal Herria erretike bat da, baina Europan dago, Europar Batasunean, herria aurreratu bat da. Botere politikoaren arabera erabakiko dugu gure geroa. Botere politikoa lortzen badugu, aurrera joango gara eta gainerakoan pizkanaka atzera. Nik uste dut azterketa soziolinguistikoak gaur egun egin behar direla nahite nahi ez boterearekin, oza, boterea da faktore esanguratsuena. Bai, badut horri buruzko fitxa bat eta gero aterako da. Horri buruz nahi hitzia da, egia dela, hori horrela dela, baina badin eta boterea lortzen duzun unean, zure hizkuntza hori ez badin badago gehien bat, ordezkatua, asimilatua, eta beraz atzerrira arroztua. Esan nahi dut, estatu arrotzak, estatu okupatu zaituena, kolonizazio prozesu baten ondorioz, okupatu eta gero kolonizatu, eta beraz alineatu zaituen estatu horrek ez badin badu bere ordezkapen hori lortu, eta oraindik ere, momentu horretan esan nahi dute, Finlandian bezala, botere hartzen duzunean, oraindik ere herrixiaren hizkuntza nagusia, jatorrizko hizkuntza baldin bada, orduan botere politikoaren baliabidea determinantea da, berriro ere berreskuratzeko, eta suediera berriro ere ba, atzerreko hizkuntza zat hartzeko, edo bere lekua, baina esan nahi dute, bai, ardua zanago, baina horrek baldintza bat bete behar du nire ustean, eta baldintza da entzuzen ere, ez dedila gertatu esan nahi dut, orain ez daia gertatu ba Irlanda, betiko adibideragoaz. Baina Euskal Herria... Ez daia gertatu Irlanda gertatu zena, bai botere hartzen duzu, independentzia, estatua eskuratzen duzu, baina ja denei berandu da. Ben aritu nahiz berandu izateari buruzko zea dagoela, hor munduko izkuntza horietan. Eta Irlanda da horren paradigma, ez da? Baina Euskal Herria ez. Euskal Herriak erakutsi dugu. Hori da. Ez erakutsi dugu. Ni Nafarrotik nago, nator, eta guk erakutsi dugu Euskararen kiko atxikimendua. Eta bilakaera, ba bueno, gure egoeran baikorra da. Osea, Irlandako kasua eta gurea oso desberdinak direla uste. Zuk uste bat dimaduzun, nahiko kapital etnokultural edo etnolinguistiko. Alegia, boterea, nazio menderatu horrek, botere politiko hori nola edo ala eskuratzen duenean, oraindik ere herrixiaren hizkuntza nagusia, sektore zabaletan, euskara dela, alegia, uste bat dimaduzu, baina pensatzen bat dimaduzu hain zuzen ere, Euskal Herriko hiri nagusinetako hizkuntza erabilpena, uneko hiru dela, Donostiak kenduta, orduan zer pensatu handi ematen dizu. Hiriburua dira hain zuzen ere hizkuntzaren kontu eta faktore determinantea, hiriburutik hasten dira arrozten, eta gero berriro ere eskurapenaren hiriburutik etortzen da, Sabino ere hiriburu batean jaio zen. Orduan esan nahi dute, hirugarren fitxa honekin adosa egoteko, hain zuzenen, alegia, orain dela gutxi atera dira euskaren ekale erabilpenari buruzko datuak. Eta Donostiak kenduta besteetan, Gasteiz, Bilbo,
eta Iruña eta Iparraldeko ondaturik ez dago, baina antzera dabiltza, uniko bi uneko iru da. Bueno, ni atzerreta alabarrak baniz, ni euskaldun ez baniz, eta ez dakit non bizi baniz, eta lehen datu hauek emango baliziate, eta esango aliete, begira, baina hor gauza asko egiten ari dira, eta hau eta bestia, eta ez dakit zer gainera politika mailan oso horretu daude. Alare, esango nik, esango nuki, oso, alare, oso, oso gaizik eta biltza. Datu hori ez da zuzena. Iruñeko unibertsitatean, ni unibertsitateko publikoko irakasle izan naiz, eta ikasleen artean barra-barra-barra entzuten da tabernatan eta euskera. Eta lehen, auzoan ni Iturraman bizi naiz, eta nire auzoan euskera ere entzuten da. Ez, ba ez du sinesten. Zeintzu dira datuak, buruz jakingo ditu? Ez du sinesten, eta isilduko naiz. Euneko iru bilo, euneko bi Gasteiz, Iruña euneko bi koma. Ez, gaizke egindako ikerketa nire ustez. Eta Donostia euneko amasei. Ez du sinesten. Bueno, hori nik ez dut egin, hori egiten dute bat soziolinguistika aldizkariko hor badago alduan jenzea bat, estudio horiek. Ikerketa txar asko dago munduan zabaldua, eh? Horrela. Beste, oso, badago ere du bat. Eta ni isiltzen naiz. Bueno, nik oso egin esate bizte zait, nik uste, zure razonamentuan, nik uste badala infentsio puntua. Osa, iragara edo orain ja determinatzen du hizkuntza gane egoera, agian egon daiteke inflexio puntu bat, zer puntu gaino atzera egin gure hizkuntza, rekuperagarri izateko, ez hor, bere garaian txepetxeka ipatzen zitu nire hizkuntz funtzioen katalogazio bat, esan dezu horrean izten ezan bitartean atzeaka gaude, horretak aurrera horreaka, ni uste tiraganak edo orain ja determinatzen du, hori egia da egoeraren arabera, baina horren egoera katalagarria dira, ni uste tor daula, eta zuk ikaldin badezu beste hizkuntza gutxituen azterketa, Kusibarko ditzakena, inflexio puntu bat jakin norte diteken, edo bat ote dago, esateko, bueno, pues, momentu hortatik gaur egia gu pixatzen du gira gana getu dizuna baino, hola, pues, eko zetuzuna, eta ja gure goela, ja, atzegi junta horrela juzteko, gure ezkaki gu oso ondo, gure horret badago nuk bain, dira ustez, inflexio puntu bat nire zekin, eta hone, hori gara gara bedi. Eta nik erez. Nire ustez badago lan nuk bain, inflexio puntu bat, eta ze puntutatik aurrea izkuntza bat benetan oso zailan eta organizatzeko, eta ze puntutatik aurrea benetan sinistu diteke, nire ustez ez dara kore borondate puntua bakarrik, eh? Nire ustez daura, harrema, garrantzia handia daukala, lortzen industrialarekin batean ematen dienean harreman produzio berriak, beraz, izkuntzaia bihurtzen da ere, lan munduko tresna bat, komerzioarea gotzen darako, konsumoan sartzen darako, ose, ekonomiaren eredua aldatzen da neurrian, izkuntzak lehen ez zeukan, betekizun bat betetzen du, lehen nekazariak produzitu zezaketen, nahizuten izkuntzan, eta jauntxoak eta bat, ba, hortik diru artek entzitzen zuen, baina baina hori izkuntza entzat benetan produzio tresnarekin oso oso harremaz duzen eta ez geriz, gero hori ikusatzen berriz, irautza industrialarekin, makinariarekin hor, lan dutua teknifikatzen denean, izkuntza bihurtzen dara, lan tresna oso importatea da, ezkile egiturako partai dira bihurtzen da, ez? Eta hori, konsumoa, eta hori konsumorako izkuntzak izugarrezko garrantzia hartzen du, komertzioak izugarrezko garrantzia hartzen du, hori ez da inbeste produkzioaren ere moan kokatzen. Hori nik usetor ere egon daitekela horrela bidako arazo handi bat, ez? Aibiz Amerika Latinako herri indioen problema zutat da, beraien ez bakarri zutuaren ikuskera, baizik eta beraien produkzio eredua eta izate modern montan dako produkzio ereduan baizkuntzak ez du da, bario? Beraien izkuntza ez da hola egotik, eta dure hau egitu da hori, beneako edo txarrak, ez? Hori nik usetor bat hola, ez da gizu esautzen zuen, eta inflexio puntu bat den ustez badago. Nik ez dut ezagutzen, ez dakit nun dagoen inflexio puntua, alegia, marra gorria, noiz pasatzen du hizkuntza batek. Noiz bihurtzen da itzule zina. Bere gizarteak botererik gabe gelditzen denean, eta sortzeretoa dagoen nena. Marra gorria, beltza eta zure. Oso esan ditu subjetiboa izan daiteke, baina, noskiak, baina zenbait lekutan ez da bat ere subjetiboa, eh? Munduko zenbait egora ikusten dituzu eta oso objetiboa da, eta esaten duzu, bueno, honenak egin du. Baina, esan nahi dut, beste zenbait lekutan, zenbait lekutan krisi puntu hori ez da garbi ikusten nun egon daiteke. Eta ez da ere, leku guztietan ez da, marra gorri hori ez da gure leku berean oski. Nik ulertu eta ulertu, uste horrela dela nolatan Israel bere hizkuntza asmatu zuela 48 urtean. Eta lortu zuen Israel dar guztiak erabiltza hizkuntza. Ez izan zen, politika, ekonomia edo... Edo zer, nire egon zen jarria. Eskima gauzi dizkiazu. Hori da beste salbo espena. Hain zuzen ere, beste salbo espena eta gainera batzuk erabiltzen dute. Hain zuzen ere, eta barkatu poti, baina zalbidek ere erabiltzen dori.
Hain zuzen ere, ez zera esateko. Orduan ezin da esan inoiz hizkuntza bat itzul biderik gabeko bidean dagoenik, bueltarik gabeko bide batean dagoenik ezin da inoiz esan zeren. Hor dago, hebreeraren adibidea. Era bat, hildako txat jotako hizkuntza bat, gero perpiztu egiten dut. Baina, bueno, baina badakizu herri aukeratua izan zen. Baina ez dut izan zen, hebreerismoan ikora bat edo? Imanol berriatuak, berretuen hitzak, miraria da, juduek egin dutena miraria da. Israelen miraria gertatzen ziren, orain ez dakit zer gertatzen den, baina. Eta Imanol berriatuan ibili zen, urte askotan, eta horrela definitzen zuen berak. Hemen miraria bat gertatu da, inoiz ez da inoen gertatu hori. Toki guztietan, hemen eretzen lehen gaztelerarik erabiltzen, etorri ziren gaztelernoak eta orain gaztelera erabiltzen da, Ameriketan berdin. Beste mirari bat, mirariz betea dago gurea. Kolonizazioen miraria. Claro. Botere politikoaren mirariak. Eta botere politikoa joaten da, lehen joaten zen militarran atzetik eta... Ez hori legea da. Kataluniak... Okupazioa, inbrazioa, kolonizazioa hori ez da miraria. Hori da legea. Hoi ba, eta eskola, gaur egun eskola. Eta gu gara herri, bueno, degi egitze egiten ari nahiz. Mekaio. Israeleko agian zergatia esan leke, Israel lehen zeuden judu gutxi. Eta Luzian, Errusiatik, Europatik, eta bakoitza zokan beste izkuntza arrotz bat. Orduan, batzuk inglesakin, bestak alemanakin, frantziakin ebilezkero, egingo zituzten ez dakizun bat estatu. Faktora eskutzen den. Zagoa zuta izkuntza bat eta nahi ez? Bat hori zen, bat aukeratu behar zuten, eta gero, erreligioaren faktorea ere determinantea izan zela uste dute. Koesio elementu ikaragarria zen orduan, orain ez dakit, erreligioarena eta eta orduan hebrera gainera hizkuntza sakratua zen. Orduan esan dut, identitate ikaragarria zeukan beraientzat. Indar simboliko ikaragarria zuen. Beraz esan dut, Israelgo egoera, proiondura hura, erabaki horiek hartu zituztenean oso berezia zen. Beste inoen, kerta ezin daitekeen proiondura bat zen. Zuka dibi esatetek egin frantzisak agortatu zuen besteak beste katoliko azialako protestante nagoan. Baita. Katolikoarekin batean zen estatuaren boterea, baina batez ere erregio diferentzia hori bihurtu zala buga bat hizkuntzaren trukaketaren momentuan, ez? Hain uste oso debat egiten esantea dola hemen zer da boterea. Ez, que boterea eskuratzen bali bada hizkuntza normalizatu gabe, boterea zer bat, boterea zer bat, hizkuntza irabaztea eta goberna eskuratzea gire desin izte. Uste boterea hori baina gauza askuntzaren konflikatu, da, irabazi zekezu hauteskundea goberna eskuratu eta boterea ez eskuratu, adibidez, Ego moralista horiek esan, zuten Bolivian, gu botere aginta eskuratu dugu, baina botere ez dugu egin eskuratu, nahizte agintean egon. Etziten du, Indiako Amerindian erbitzenean, ez dugu, bai, gu Bolivian biziko jatorrizko herriak eskuratu dugu aginta eskuratu ditu bote eskuratu dira bazi dugu, baina ez dugu egin botere egin, ez hori egin moralista horiek esan dugu, egin ez. Baina ez que Aymara, Taketxo eta Euskaldunen negoera zen daiteke konpartu. Baina, nik ausatxia esan nahi nuke, ez dago boterea eskuratzea nahi eta nahi ez beharzkoa dela iruditzen zain niri, boterea erabatekoa, handez dago. Guk joan nazio bihurtuko bagina, Europan, eta subirano izango bagina, euskara obligatorio izango litzake, eta esponentzialki bere garantzia eta bere prestigio soziala irabaziko dute. Baina, dudarik gabe ez da nahikoa boterea lortzea. Herriak, herri xeak ez badu sentitzen bere hizkuntza jatorrizkoa, orduan ez da ozar eginik. Ez badu konfiantzari, ez badu interesatzen, hori gertatzen da Amerikako hizkuntza autotono askoarekin. Herriak ez dio zer esaten hizkuntza horrek, ez dio zer esaten. Orduan, eskola jarri, eta behartu denak oso zaila ikusten du, hango hizkuntza autotonoak aurre ateratzea. Ez dauka konparazio hori euskararekin dudarik gabe, zorionez. Behar da, boterea, desde luego behar da. Boterea zaparte, herriak... Nazio kontzientziaren behar da. Nazio kontzientzia, hizkuntzaren kontzientzia hori behar du. Hori ez badauka... Eta komunidea askotan ez dago. Hori gertatu da. Munduko komunidea ez dute burutzat ere estaturik sortzea,
Bezik eta dauden estadoren barruan nolabaiteko autonomia bat nahi dute, eta orduan, beraz, esan dezagun ez direla komunidade etnikotik ez dira pasan nazio izatera. Nazio kontzientziari gabeko komunidade dira horietako asko eta asko. Nahi bat zuen, pas... Ba, ni bakarrik izan nahi dudana da. Beste gozo batzuk igual, sumeagoak edo herrien artean, jentien artean dabiltzen elementua daudela, bizkatzu bat hori ordezkapen hori gertatu zaiguna ikusteko. Lehen izan duzunean iragana zure iritziz iragana dakala ingiarra. Ni beti pentsatu izan dut oraina dakala, naiz eta iragana kontutan hartun eta jakinda noragoa zen, ez da, baina gero konturatzen zara, konversazio normal batia be bai. Osea, jentia me konstatatzen du etxo bat, eta da, jakinda, euskeraz, jentiak ez duela erabiltzen. Osea, erabilera hori, kezka hori oso eratuta dago. Baina batzutan, kezka hori dago gehien bat, ba igual, pues, benetako kezka hori nahi hori hartu duelako, eta jan evidente denez, baina jente askok ez du ez da kezkarik ere ez. Esan nahi dudana da, hain atxeratuta gaudenez konsientzia linguistiko horretan, oroa esaten dute, gero badago jentea, konsientzia handia daukena, baina oroa, ba, nik ikusten dut, berandu egi ez dut esango, baina oso berandu, oso atxerapen handia egun dugula, eta askotan euskaldun naturala dana, beti euskaldun izan danak, horrek egual konsientzia di besteko eta besteko ez da ardurari pez, nik ikusten dut, osea, eta hor da, boterea lortzean, importante izan arren ere, ba, hori xe dan hori dena nola rekuperatzen dugu. Oin, aregin esaten entzuten ere, munduko komunitate linguistiko askotan ez dago dela nazio kontzientziari, baizik eta sentitzen direla komunitate eno linguistiko edo eno kultural bat, eta orduan beraien hizkuntza bizi nahi dute egia da. Eta gainera, eutxi diote entzuten ere, azpid, zu desarrolloari buruz, atzerapenari buruz, egoera diglosiko bat buruz. Joan gara da dosez datordeko diglosiaren kontzietu honekin, baina hortan zarbideari arrazoi ematen dio, desan edut, diglosiak bat duela alderdi positibo hori ere, formazio sozial edo herri zapaldu batzuk, eta gehienak gara da munduan, iraundute gara arte egoera diglosiko bat ikus. Alegia, subordinatua daude, menperatua daude, marginatua daude, baina entzutzen ere horri esker, ahozko kulturari esker, hain zuzen ere, iraun egin dute, eta hizkuntza bizirik iraundu. Bere, marginazio guzti horretan, eh? Beraz, zentzu horretan, diglosia kontzientua zentzu horretan erabilita. Eta, baina gertatzen da, gero, nazio kontzientziarik ez baldin bakozu esan nahi dute, pauso hori, urras hori emateko kontzientzia nazionalik ez baldin baduzu, orduan gertatzen da, ba, hor geratzen zela harta, eta zuk jarri duzuna debidea, Euskal Zarra, Euskaldun Zarra asko horren kontzientziarik eza. Euskaldun Zarra asko, esan dezagun, beraz, sujeto etnikoa direla. Zer da sujeto etnikoa? Hain zuten ere horreintik ere nazio kontzientzia eskuratu ez duen sujetoa da, persona bada. Eta egia da, Euskaldun Zarren zar gehiena horrein txuartea da izan direla. Mud, euskeraz bizizan dira eta euskeratik, eta hain zuten ere gure gurasoak, gure gurasoentzat euskera nazten zen mundua eta euskeraz bukatzen zen. Ez zuten hain zuten, ez ziren bilingüidunak ere, eta beraz orduan esan dezakegu, euskera naste, hasi eta euskera bukatzen zela. Beraz, ez zegoela beste mundurik. Baina kontua da mundu hori, mundu horren arrastuak eratu zizkigu, gaur egun arnazgunetzat hartzen dituen herri txiki horiek, arnazgunetzat, hori indik ere euskeraz bizi, norri batean bizi diren herri txiki horiek, horiek dira entzuten ere, egora diglosiko, historiko horren ondakinak ondorenak, baina entzuten ere hori guretzat oso kapital importantea da, eta orduan gaur egun badago movimendu bat horren inguruan, UEMaren inguruan badago movimendu bat, eta entzutzen ere hoxe da kapital bat geratu zaigu iraganetik, estatu kolonizatzaileek, Frantziak eta Espainiak, entzutzen ere erabat zehatu ez digutena, erabat erauzi, erabat lapurtu, desegin ez dutena, eta orduan kapital horretaz baliatu behidez, baina kapital horretan ere gertatzen da, joaten zera herri horietan, eta askotan herri horietako Euskaldun Zarrak ez daukatela entzutzen ere, esan dezagun nazio linguistikoaren kontzientzia, bezik eta komunitate kontzientzia dute, nahi baldin baduzu. Euskaldun sentitzen dira, euskeratik bizi dira, eta orduan bere nortaz masokistak ez baldin badira, eta duintasun minimo baldin badute, eta Nikolako jente asko ezagutzen dut, eta orduan euskerat bizi dira, eta euskeratik eta gozi bizi dira. Baina, esan dut, egoera hori dela. Ez dakit erantzut dizu da.
Alegi, Euskaldun zarrak, zergeti, Euskaldun zarrak lehialtasun eza edo, Euskaldun zarraskok zergeti jotzen duen hain erraz erderara. Ba, hain zuzen ere, transizio hori egin gabe dakotelako. Kontzientzia etnikotik, kontzientzia nazionalera, edo sentipen edo identitate etnikotik, identitate nazionalera pasatzen ez baldin bazera. Ez daukazu, hain zuzen ere, euskararen problematika edo kontzientzia politiko garbirik. Ni atzokoan ez, eta orduan atzonen hori verifikatu egiteke, egiaztatu egiteke, oraindik ere egia da, orain esan nahi dut, atzotar gehienak behar badaia kontzientzia politiko garbia izango dutela, baina oain dut berroi urte, edo ze, oain dut oita marro urte ere, behar bada altzok euskaldun gehienen artean, behar bada nek ezarrukituko benuen transizio hori egin da. Bueno, pasako gara, hemen digorrea fitxaka egingo dugu, fitxa komentatuko dugu irakurri eta hitzan nongo dizuen.